Gaur hemen Zenturiorin bildu gara, jaietako bi aste hauetan egon diren bi gertakari gaitzesteko. Batetik lehenengo asteburuan jakitun izan ginean, sexu bortizkeri bat izan genuela gure kaleetan, eta pasadan igandean egin genuen hemen ja elkarretaratze bat horren kontra egiteko, baino ere hausatuta geneukan, behin jaia botutakoan, hemen berriro biltzea, ja burua hotza izan da, gertakari ora berriro ere gaiztezteko eta gure jaietan bakea eta lasaitasuna eskatzeko. Quiero dirigirme primero a quienes han sufrido violencia. No sois culpables. Si eres hija, hijo, madre, hermana, amigo, la responsabilidad siempre cae en quien agrede. No tengáis vergüenza. No os culpabilicéis, no os calléis. Tenéis derecho a ser escuchadas y recibir apoyo y vivir sin miedo. Bigarren asteburuan, lehenengo gertakari honi beste bigarren eraso bat gehitu egin zaio, eta horregatik gaurko deialdia biak baterak ari ditugu gure jaietako esparrun barruan inolako erasokeriarik, inolako motakorik gabikoa, ez eraso sexistarik, ez daudetzen goren kontrako eraso guztia gaitzesteko. Ez dugu inolaz ere defendagarria ikusten, gure segurtaztun agenteek, utatzengoak eta ertzainak, halako kale borroka batin erasotuak izatea, ez da, batez ere gure babesaren alde lanean direnean.